Gaur nahi dugu zoriondu Fracking ez Araba plataforma aurkeztu dutelako herri ekimen legegile bat hemen parlamentuan. Naiz eta benetako lana ontxe da, hainbat sinadura, 30.000 sinadura lortu behar dituzte herri ekimen legegile hori aurrera eramateko, alegia frackinga Euskal Autonomia Erkidegoan debekatzeko, baina uste dugu oso lan interesante hasten dela momentu honetan, gizartean sensibilizatzeko beste eredu energetiko bat posible dela, erregai fosilak bere ondorio ekonomikoak, sozialak eta ambientalak jasanezina direla, eta aukera dagoela beste eredu bat ezartzeko. Bide horretan, bide lagun izango gaitu Fracking ez Araba plataforma, eta parlamentuen ere aldugun guztize egingo dugu aurrera ateratzeko ekimen hori, eta eredu energetikoaren inguruan, beharrezkoa den eredu energetiko berriaren inguruan eztabaida pizteko.